behin parkamena, eskatu behar dizkizue. Berandu apur bat etortzeagatik, Eta bigarrenik eta Arrigorragako alkatea naizen aldetik, ba ongi etorrea ematia, Ongi etorri Arrigorriagara, Nik uste dut batzuk Arrigorrakoak zarite, ezta? Eta beste batzuk Ugaokoak, Etxebarritarrak eta Orduñatik etorri zarie. Bueno, ba parkamenak eskatuta gero, ongi etorria eman ondoren, ba eskerra, emotea. Egiten ari zarien lanagatik, Gaur egun jorratzen ari zarien gaia oso importantea da badakizuenez, Inguru giroko asuntoa oso importantea da. Gube, udalburua eta udalerri guztiak arduratuta gaude horretaz, Eta egin egiten dugu zerbait horren alde, Polikiroldegiak, futbol zelaietan eta beste ekipamentu askotan saiatzen gara energia aurresten, ez gastatzen asko eta bueno, alde horretatik saiatzen gara zerbait egiten, baina zuek egiten ari zarien lana oso importantea da, Jarraitu behar duzue horretaz pentsatzen, horretaz eztabaidatzen eta kontzientzia hartuten. Eskerrik asko eta jarraitu horrela, Eskerrik asko. Bueno, egunon. Alkateri eskertu bere ongi etorria. Agur. Baita Etxebarriko udaletik Miguel Angeli eta aurkeztuko dizuet hemen ere eskerrean teknikaria eta ni Joseba Etxebarria inguru gelatik. Ordun ongi etorri Orduñatik, Etxebarretik, Ugaotik eta Goitik etorri sarien guztiei irakasle barne eta nik azalduko dizuet labur zein dan gaurko plana. Lehenengo eta behin Leirek azalduko digu energiaren kontsumoa, hori da gure gaia eta energiaren kontsumorako azken neurri egokiak edo logikoak bere kontsumoa murrizteko. Leirik eta beak, beak ere bai. Parkatu beak. Hor jotzen dugu 10-15 minuto. Egon daitezkeen galderak edo zalantzak argitu ondoren, bilduko zarete talde txikietan, 4-5etan. Gela ezberdinetan. Horretarako baduzue eskuan zenbaki bat. Orduan, horren arabera izango zarie batekoa, biko, irukoa, bosteko taldearena. Bai? Talde txikietan bilduko zarete gauza simple bat egiteko. Entzundakoa kontutan hartuta, zeita zuek eskolan landutakoa kontutan hartuta, bi energia murrizteko proposamen proposatzeko. Zuen ustez, bi proposamen logikoak dala. Udal mailan egiteko, familiek mailan egiteko, eskola barruan, gela barruan, edo norbera bere buruarekiko egiteko. Argi dago hori? Bale. Horretarako jotzen dugu 15 minuto. Ba, nola bilduko zareten taldean ikastetxe ezberdinetakoak izango zarien, ba, garrastazun hori gozatzeko kolakao bana hartuko duzue. Galletak eta guzti uste dut, Ez dakit Maria diren ala zurtidak. Boio. A ber, itxuraz dire boioak. Palma olioz egindako boioak.